Opa, bueno, egunon. Baina, ze pasau da? A ver, tío, concentrao, Bueno, zuek badago izan da gaurko zana, bale? Bixa treixau. Gaur klasean zeo zarraroa pasau da. Bueno, guazen zeo hartzera. Bai, egisa izan hain moztua. Arra joten zaizteio. Venga, kanpoa ja, niri. Kanpoa. Kanpoa, niri arra joteko kanpoa. Monten dau beste amarta baten gauzela. Ni bez zeo zarraroa notau dut. Ostra, kanikia? No afangeke. Ba, guazen letamen dira ero. Baina, txinoak letamen dira. Eta, oin nun dau letamen dira.